Uste dugu mundu hau finitua dela eta errekurtso guztiekin bukatzen ari garela, planetak ezin duela gehiago eta pentsatu egin behar dugu erosketa edo zein zerbitzu erosketa egiten dugunean, ez? Zer kontsumitzen ari garen, nondik datozen erosten ditugun gauza horiek, nondik datorren guk gastatzen dugun energia hori. Martxoaren 15 horretarako eguna da. Azkenean egiten dena da, hausnarketarako egun bat proposatu. Hausnartzea gizartean orokorrean pertsona guztiek pentsatzea, nik zer egiten dut? Nik zer egiten dut nire egunerokoan? Nik zer egin posible dut nire egunerokoan? Teila fabrikan kontsumo arduratsuaren inguruko erakusketa bat jarriko dugu, astelehenetik aurrera egongo dela, eta gero, martxoaren 17an, ostegunean, arratsaldeko 6etan, ekaitz kantzelaren hitzaldi bat egingo dugu, eta orduan berak emango du hitzaldi bat, pixkat teknologia libreen bitartez, gure kontsumoa nola kudeatu dezakegun. Saretuz kontsumo kontziente, arduratsu eta eraldatzailearen aldeko elkarte bat da. Mota askotako elkarte ezberdinak daude, esate baterako Kristinenea Fundazioa dago bertan, gobernuz kanpoko erakunde ezberdinak, kontsumo taldeak ere badaude. Egiten dugun lanketa da, lehenik eta behin sentsibilizazioa eta gero praktikotasunara eraman, ez? Nola erosi posible dut nik Donostian, ze aukera ditut nik Donostian? Eta hori da mapa Saretuzen bidez eskaintzen diguna. Saretuz.eusen sartu ezkero, ikusi posible duzu zer erosi dezakezun modu arduratsuago batean. Saretuzetik nahi duguna da bizitzak zentroan jartzen dituen kontsumo mota bat egitea. Hau da, hausnartzea guk egiten dugun edozein ekintzak eta kontsumoak ere badituela ondorio batzuk. Gizarte mailan eta mundu mailan azkenean.